Fiskaltzak ordea bestelako kontakizuna egin du. Bere ustez, bi anaiak, Doroteo eta Jose Angel, ados jarri ziren Txetxu Ezkerra abokatua hiltzeko. Aizkora batekin, kolpe bat eman omen zioten buruan. Un hachazo, que es el escrito que vamos a sostener, en la parte posterior de la cabeza, poca posibilidad de defensa pudo tener. Eta fiskalak ez du kontuan hartu, abokatua kartzelan egonda zegoela iruzurra egiteagatik. No nos vamos a mostrar conformes con el hecho de manifestar de que fue culpa de Txetxu el haber perdido el contrato. Bi anaiek ordea diote Bilboko abokatuak engainatu nahi izan zituela lursail baten salmentan. Eta sortutako eztabaida baten beroaldian, anaietako batek, Doroteok, kolpea eman ziola, baina hiltzeko asmori gabe. 2012an gertatu zen guztia, abokatuaren gorpua Burgoseko Laengaina inguruko tunelean azaldu zen, eta bere autoa erreta agertu zen Bizkaian Laukizen. Epaiketak hilabete irango du, fiskaltzak 20 urteko kartzela zigorra eskatzen du bi akusatuentzat.